Ja denontzat. Trafikoari dagokionez, adi, behi 711 errepidean, Lutxan Altzaga tartean, Elorrietako biribilgunetik eta behi 715 errepidearekiko bidegurutzera doan errepideak moztuta jarraituko du ostiralera arte. Behi 10 errepidean, Malmasineko tuneletan, Santanderrerako bidea itxiko dute gaur gauean eta bihar asteartean, Donostiarako bidea ere itxiko dute asteazkenean, hilak 13 eta ostegunean hilak 14, gainera behi 30 errepidean Asua ibaiaren gaineko biaduktuan errei geldia itxiko dute Getxorako noranzkoan bihartik ostiralera. Afekzio horiek guztiak gaueko 10 goizeko 6 arte izango dira. Informazio gehiagorako badakizu sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Nafarroako eskola publikoko irakasleek eskari asko dituzte eta horieko zentzaldera mobilizazioz betetako ikasturte hasiera izan dute. Bi greba egin dituzte dagoeneko LAB, Estelas, ELA, Comisiones Obreras, UGT, ANPE eta FAPNA sindikatuek deituta irailaren 26an egin zuten lehena eta urriaren 29an bigarrena. Oihartzun handia izan dute biek eta manifestazio aski jendetxoak egin dira. Gaur langileen eskariak aintzat hartu dituela argudiatuta Hezkuntza Departamentuak proposamen bat egin die langileen ordezkariei. Gaur kontseilariak eman dizkigun proposamenak baloratu behar ditugu oraindik, sindikatu bakoitzak bere aldetik eta intersindikalean ere bihar bilduko gara eta balorazio oso bat luzatuko diegu bai irakasleei, bai zentroei, eta bitartean esan dezakeguna da gaur irakurri dugun proposamena ez dela nahikoa eta lan asko dugula oraindik aurretik guk eskatzen ditugun aldarrikapenak aurrera eramateko eta hobekuntzak hurrengo urtean zentroetan nabaritzen hasteko. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoak kezkatuta daude feminismoaren aurkako mezuekin eta indarkeria matxista gutxiesten duten diskurtsoekin. Horregatik indarkeria matxistaren kontrako egunerako antolatutako kanpaina instituzionalak mezu negazionistetan jarriko du arreta eta gizarte kohesiorako deia egin, joera hori geldiarazteko. Indarkeria matxista ukatzearen alde egitea da batu gaitezen geldiarazteko da. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoek azaroaren 25an erabiliko duten leloa. Gaur egin dute aurkezpena lehendakaritzaren egoitzako areto nagusian. Milaka eta milaka herritarrek eskatu zuten Carlos Mazón Generalitateko presidentearen dimisioa pasaden larun batean Valentzian. Espainiako gobernuak bertan duen ordezkaritzak plazaratutako datuen arabera 130.000 pertsona elkartu ziren denboralearen kudeaketa gaitzeste helburu zuen manifestazioan. Generalitateak jakinarazi duenez, oraingoz ez dago inoren dimisiorik mahai gainean, ezta Mazón berarena ere, azken honek datorren ostegunean agerraldia egingo duela adierazi du, azalpen eta xehetasun handiagoak emateko asmoz. Gabon deizuela guztioi, memoriaren eguna ospatu zen atzo Euskal Autonomia Erkidegoan, hori dela eta ekitaldi bat gauzatu zuten Gasteizko Legebiltzarrean. Bertan ordezkaritza duten alderdi guztiek parte hartu zuten PPek eta Voxek izan ezik. Imanol Pradales lehendakariak memoria inklusibo eta kritiko bat eraikitzea aldarrikatu zuen. Bestalde, Etxeratek sakabanaketaren ondorio hildakoak ere biktima gisa aitortzeko eskaera plazaratu zuen atzo.
Pasaden ostiralean aurkeztu zituen Iruñeko udalak 2025era bideraturiko aurrekontuak, aurretik jakinarazi bezala historiako zifra altuena izango du 287,6 milioi euroko plan ekonomikoa prestatu baitute. Iruñeko udalak aurrekontu berria izanen du 2025ean ostiralean gobernu taldea osatzen duten indarren, EH Bildu Geroa Bai eta Kontigozurekin eta PSNren artean akordioa sinatu ondoren. Akordioak legealdiko lehentasunezko proiektuak jasotzen dituen ibilbide orria izarri du. Eta 4 milioi euro bideratuko dira PSNek aurkeztutako zuzenketarako. Aurreikuspenen arabera, azaroaren 28an onartuko da aurrekontu proiektua eta martxoan lortutako gerakinekin inbertsio berriak onartuko dira. Gobernu taldearen aldetik, Iruñeko alkatea Joseba Sironek, EH Bilduren izenean, eta Geroa Bai udaltaldeko Mikel Armendariz eta Kontigozurekin taldeko Txema Mauleon bozeramaileek sinatu dute akordioa. PSNren aldetik Marina Kurielek sinatu du, Iruñeko udaleko sozialistak taldeko bozeramaileak. Akordioa sinatu ostean, komunikabidei egindako adierazpenetan, Asironek adierazi du ilusio handiz hartzen dutela erronka. Iruñeko alkatearen ustetan, aurrekontu akordio honek 2023ko abenduan lortu zen akordio politikoa indartzen du. Akordio honek baieztatzen duela 2023ko abenduan lortu genuen akordioa. Bermatzeko Iruñan aldaketa politikoa izango dela. Eta arrazoia ematen digu hortan ere, ze erakusten da paralisi, garai bateko paralisi horrekin amaitzeko behartzela aldaketa hori. Aurrekontu akordioak hainbat konpromiso biltzen ditu jarduera eremu desberdinetan. Hala nola, etxe bizitza, mugikortasuna eta osasuna. Kultura plan estrategiko bat egitea, Iruñeko auzoetan jarduerak sustatzea eta berdintasun politikak. Iruñeko udalaren 2025erako aurrekontu proiektuak 287,6 milioi euroko aurrekontua du. Hau da, 2024ko onartutako baino 7,7 gehiago. Hiriaren historiako zifrarik altuena da, 2007an onartutako 270 milioiak gaindituz. Astelehen honetan eman dute aurrekontu proiektuaren ildo nagusien berri. 80 partida ezberdin, hiriko auzo guztietan proiektu eta jarduketa desberdinak dituztenak. Sarasate pasalekua berrurbanizatzea, Txantreako kaleak berritzea, Belosoko bidegorria edo Beritxitoseko errugbi-zelai bat dira datorren urterako aurreikusitako inbertsio nagusitako batzuk. Sumar ez dago EAJaren eta PSren aurrekontu zaharrak babesteko moduan. Hala esan du Ezkerreko koalizioko legebiltzarkide Jon Hernandezek Eusko Jaurlaritzako ogasun sailburu Noel Dian Jourekin elkartu ondoren, gobernuaren 2025erako aurrekontu proiektuari buruz negoziatzeko bileraren ostean, Sumarreko ordezkariak azaldu du aurrekontu zaharrak direla Jaurlaritzak azken urteotan onartu dituenen ildo berean eginak. Hala ere, Hernandezek sailburuari jakinarazi dio konpromiso hartuko dutela zenbait neurri proposatzeko 7 esparrutan. Ezkerreko legebiltzarkideak ziurtatu du aldaketa horiek egin behar direla baldin eta Sumarren babesa nahi badute. Ogasun sailburua gaur arratsaldean bildu da Sumarreko eta PP ordezkariekin eta bihar EH Bilduko kideak hartuko ditu. Hain zuzen, koalizio subiranistak gaur jakinarazi du beste proposamen bat jarriko duela Ogasun sailburuaren mahai gainean urrian Jaurlaritzako eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundietarako proposamen bateratu bat defendatu ostean. Oraingoan Jaurlaritzaren aurrekontuetara mugatuko direla azaldu du Peio Txandiano EH Bilduko eledunak, baina ez du xehetasun gehiago eman. En los medios de comunicación. Bueno, va a ser la segunda propuesta. Ostiralean hasi zen Euskal Herriko Unibertsitateko errektoretzarako hauteskunde kanpaina eta giroa gaiztotuta dago. Gaur Jose Ramon Bengoetxea errektoregaiak salatu du Eba Ferreira errektoregaiaren taldeko errektore orde eta hautagaitzako kide batek sare sozialean troll kontu bat sortu duela Bengoetxearen hautagaitzarako kideak iraintzeko eta difamatzeko. Berehala iritsi da Ferreiraren taldearen erantzuna. Jakinarazi dute dimisioa eman duela Guillermo Kindos zientzia eta gizarte garapenaren eta transferentziaren arloko errektore ordeak, eta Ferreirak onartu egin du.
Nafarroan hezkuntza publikoko sindikatuen ordezkariak eta hezkuntza departamentua elkartu egin dira beste behin ere gaur goizean. Kontseilariak helarazi dizkien proposamena sindikatu bakoitzak bere aldetik aztertuko du eta bihar elkartuko dira zentral guztiak balorazio orokorra egiteko. Irakaskuntza publikoko sindikatuek Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariarekin lehenengo bilera izan dute joan den urriaren 29ko bigarren greba ostean. Sindikatuek aurreko egunetan abisatu zutenez, Jimenori proposamen zehatzak eskatzen zizkioten, eta haserretak kezkati agertu dira bilera honetara. Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak ratioa murrizteko neurri berrien edukiaren berri eman du gaur. Neurri horiek langainkarga murrizteari, egonkortzeari eta irakaskuntza indartzeari gehitu behar zaizkio. Proposamenen artean, Jimenok hauek adierazi ditu. Ratioen jaitsiera lineala etapa guztietan, irakasleen prestakuntzarako derrigorrezko orduak jeistea, irakaskuntzaren errefortzua sendotzea, egonkortzea eta karga burokratikoa murrizteko ildo zehatzak hobetzen jarraitzea. Hala ere, Komisiones Obreraseko Unai Alaba bozeramaileak bilera ostean adierazi duenez, neurriak eskasak dira eta bihar intersindikala batuko da Jimenoren proposamenak hobe baloratzeko. Gaur kontseilariak eman dizkigun proposamenak baloratu behar ditugu oraindik, sindikatu bakoitzak bere aldetik eta intersindikalean ere, bihar bilduko gara eta balorazio oso bat luzatuko diegu bai irakasleei, bai zentroei, eta bitartean esan dezakeguna da, gaur irakurri dugun proposamena ez dela nahikoa, eta lan asko dugula oraindik aurretik guk eskatzen ditugun aldarrikapenak aurrera eramateko eta hobekuntzak hurrengo urtean zentroetan nabaritzen hasteko. Aurreratu digunez, astelehenean hilaren 18an beste mahai sektorial bat egongo da eta aurrera egin nahi dute sailak aurrera egin ez duen puntu guztietan. Momentu honetan ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea, negoziazio batean aurkitzen direlarik. Azaroaren 25. harira indarkeria matxista ukatzen duten sare sozialetako mezuak agerian utzi eta datuekin indarkeria matxista ematen dela frogatzea da aurtengo Emakunderen kanpainaren muina. Ingurune matxista ukatzea haren alde egitea da batu gaitezen geldiarazteko izango da leloa. Eta gaztei begiratuta, nik uste dut gehiengoak nolabait indarkeria matxistaren kontran zaudetela, berdintasunaren alde bazaudetela, baina jakin badakigu eragin hori, mezu horiek duten eragine horiei eta aurre egin behar diogu. Pasaden asteburuan, helen Europako berdintasun linguistikoaren sareak batzar ospatu zuen Bilbon. Bertan Euskalgintzaren Kontseiluak euskara larrialdi linguistikoan dagoela ohartarazi zuen.
Derrigoraren Euskarari Puzka kanpaina azken txanpan sartu da. Ekimen honen baitan larunbatean elkarlana antolatu zuten Ablitasen eta 4.000 saski osatzea lortu zuten parte hartzaileek. Ibarrangeluko herritar ugari Jesus Mari Ziloaga alkatea barne Lagako hondartzara gerturatu ziren larunbatean. Bertan kostako zuzendaritza dunetan gauzatzen hasi den obren aurkako protesta egin zuten. Izan ere, herritarren esanetan duela egun batzuetatik abian dauden laren inguruan oso informazio gutxi jaso dute. Obrek bi dunak lotuko dituen pasabide bat eraikitzeko balioko dute eta eremu hori ebakazioak egiteko tokia izan da, arduratuta agertu ziren Ibarrangeluarrak. Pasaden asteburuan Lurraman nekazaritza azoka ospatu da Miarritzen. Aurtengo edizioa azaroaren 8-tik 10 bitarte ospatu da eta laborantza herrikoi baten aldeko autua egina izan dute antolatzaileek beste behin ere. Bueltan da 2024ko Lurrama laborantza herrikoiaz bizi eta elikagaitezen lelopean egiten ari dira beti ere nekazari eta abeltzainei protagonismoa emanik. Lurrama da amesten dugun mundua. Ainiztasunarekin lan, kipi handi, ahul azkarra, denak elgarrekin lan bizitzeko helburuarekin lan. Lurra, langileak, kontsumadoreak, inguramena. Lurramaren helburua dola 19 urte eta aurten eta ondoko urtetan gauza bera da. Hiritarreri, laborantza mundutik urrun diren jendeari, hirian bertan, Miarritzen, erakustea zerren etxalde bat. Eta etxalde bat ez da bakarrik etxalde bat da, gauza asko, elikadura sortzen den leku bat, nola ekoitzia den, zer elikadura mota, gaitatezkoa, sanoa edo pozointxua. Zeren auto horiek egun guztiz egiten dugu, hiru lau dependtzen du, zomat alizatean egunean, baina zinez auto horiek egun guztiz egiten dira. Beraz, hori esplikatzea ganadu batzu erakutsiz zer diren hemengo errealitateak. Hau ez da konkurtso bat, hemen ez dira egun behi ikusteko zoinen handiena edo zoinek duen esnek gehien maiten. Hau da leku bat pedagogikoa, erakusteko hiritarreri, nola adiesten den behi bat, burina edo mantekia nola egiten den, ardien hilea mozteko nola egiten den, esplikatzeko erlauntza bat nola funtzionatzen duen eta abar. Debate guneak badira, aurtengo gaia da laborantza herrikoiaz elikatu eta bizi laborari gisa eta elikatu jendarteko kide gisa, debateak badira, ez da egiten da hemen, songi, hori badakigu egiten, aurrendako taide pedagogiko asko daude, eta zinez egun pasa familian egiteko egun aporposak dira Lurramakoak beti. Baserritarrentzako ezinbesteko data da Lurramarena, salmenta puntu nagusia. Are garrantzitsuagoa zailtasunaz bizi diren garaiotan. Importantea da, zen da alde batetik aukera bakarretariko bat da Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, hainbeste hurbiltzea ere hirietatik eta kontsumitzaileetik. Beraz, hemen kontsumitzaileak ikusten ditugu, barnekaldean gutitan ikusten ditugun jende batzu, eta gainera dakiguna hemen da denak kalitatezko ekoizpena dela, izan dadin etxaldeko ekoizpena ekologikoan edo sormarkak eta olako dinamika politak. Beraz, badakigu hemen ez dela iruzurrik etortzen balimagira hemen kalitatezko ekoizpena atxemanen dugula. Gure bigarren Lurrama da, aurten, eta bai, garrantzitsua da jendean ezagutzeko eta gure produktuen erakusteko ere, eta baita ez bada ere emazte bat izaitea lan hortan biziki garrantzitsua da bai. Gero eta emazte gehiago bat dira instalatzen, beraz untsa da erakusteko guk ere ahal dugula lan hortan aritzea.
Maite dugu zuzenka saltzea, jende esplikatzeko nola lan egiten dugun, biologikoan lan egiten dugu eta biodinamian ere, eta beraz guretzat parada ona da hemen izaitia hori guztia esplikatzeko, eta bestalde ere EH kolektiboarekin niz, eta etorri niz beste bi lagunekin, bi laborariekin, eta EH kolektiboa ere esplikatzen dugu. Zaila da, ikusten ditugu hainbat eta hainbat eritasun, bai ezbetako bipekan, bai kabalekin, eta klima aldaketa horrekilan ere pentsatzen dut ondoko urteetan gero eta zailago izanen dela. Biziki ofizio ederra egiten dugu, baina zaila da. Eta nola ez laborantza herrikoei eta iraunkorrari eusteko beharrezkoa da ondorengo belaunaldiek ere honekin bat egitea. Hori alain bat eskoletako haurrak eguna pasatzera eraman dituzte lurrama eta laborantza ezagutu ditzaten. Bai, azkenean hemen gerozta ohitura gutxi daukagu baserritan eta bisitak egiteko. Orduan, olako gauzekin behintzat barneratzen ditugu abeltzain mundu hortan. Bestela hauek egunean zehar ez dituzte olako gauzak ikusten, gehiago hirikoak. Orduan, aukerak aprobetxatuz. Gozatzen, zinez hasieratik sentitzen da gogoarekin etortzen direla, edo zer gauzera kutsita deskubritzen dute, edo pozik begiratzen dute, arreta ongia txikitzen dute, eta egia ikusten da pozik dira eta lasai. Ipar Euskal Herrian zehazki 2008 etxalde inguru daude hortaz bizi direnak. Laborantza ikusmeldetik, oraindik badira etxalde tipi eta ez da hainitz, hemen Ipar Euskal Herrian badira 3.800 inguru, bataz beste 30 hektara ituzenak eta hortaz bizi direnak. Dira pertsonak 7.000 edo 8.000 inguru, eta denbora osozko lan postuak bezala 4.000 Beraz, oso dentsoa den eta eremu bat dago laborantza eta laborari kopuru aletikan. Eta hemengo laborari etxalde gehienetan egiten den laborantza eredua da, laborantza herrikoia deitzen dugun eredu hortakoak. Ez da sobera joan beste leku batzuetan bezala, intensifikazioa asto batera, horre esotzen dituen arazo guztiekin, baizik eta gelditu edo auto batzuek egin ditu, ekoizpen gaitatezkoak egiteko, sormarkekin, mendia baliatuz, eta azkenean historikoki egin den sistema horren segidan, sobera lerratu gabe eta industrializazioaren inguruan. Eta hori da guk dugun xantza bat hemen iparraldean. Lurrama familia eta lagun artean pasatzeko plan polita da, eta horrelako ekimenari babesa ematea zinez garrantzitsua mugaz gaindi ere bai. Bertan topo egin dugu Gipuzkoako Xabier Arruti Lurralde Oreka Berdeko diputatuarekin. Garrantzia dauka. Nik uste dut herri bat gehala, euskara bakarra daukagu, hizkuntza bat daukagu, ohitura berdina dauzkagu, oso gertu bizi gea, eta nik uste dut horrelako proiektuak izan, iparraldean edo izan hegoaldean bultzatu behar ditugula, eta kasu konkretu honetan lehen sektorearekin eta landengurunearekin lotura daukanen ekitaldi bat zer esanik ez. Guk urte asko damazkiguen laborantza ganbararekin elkarlanean, eta oso pozik gaude, bereien gandikan asko ikasi dugu, uste bereek zerbait ikasiko zutela gutaz, eta keinu bat itera etorri gera, animatzeko, kanpoan lehenago bati esaten nion, egin beharko gendukela bat bakarra Euskal Herri osorako, eta noizbait iritsiko deguna. Laborantzaz ikasi bertakoa sustatu eta lurramaz gozatu. Azaroaren 10 bitarte Biarritzeko irati erakustazokian giro ederra izango da. 19. edizio honetarako ere gitarra oparo antolatu dute. Ekonomia arloan 100 herritarrek Sonsundegi konpainiako lantegia ixtearen aurkako manifestazioan parte hartu zuten atzo Altsasun. Lantegiko enpresa batzordeak antolaturiko ekimena izan zen eta Sonsundegik etorkizuna du konponbidea lelopean gauzatu zuten protesta. Altsasuko Sonsundegi enpresak oraindik likidaziorik gabeko jarraipen hartzeko duenen konkurtsoan sartzen zela iragarri zuen asteartean. Halaber, 367 langileko plantillak 58,8 milioiko zorra duela aitortu zuen karrozeria enpresak.
Gauzak horrela, igandean 2000 pertsona batu zituen Altsasuko kaleetan gauzatu zen manifestazioak. UGT, LAB eta ELA sindikatuen eskutik, Suntsundegiko enpresa batzordeak deitutako manifestazioan, industria plan batetik beste aukera bat bilatzeko inplikatutako alderdi guztien konpromisoa eskatu zuten. Hilabete gutxitan 800 lanpostu sortzeko aukera izatetik, dena galtzeko arriskua izaterako aldaketa bortitza mahai gainean jarri dute manifestalariek, plantillako langileek enpresaren informazio falta salatuz. Sindikatuek mugikortasunak aldaketa ugari jasango dituen garai honetan, Suntsundegi merkatua duen enpresa bat dela eta Altsasu zein Nafarroarako estrategikoa dela helarazi dute. Egoera larria bada ere aukera bat izan dezaketela jakinaraziz. UGTek oro bat Volvorekiko harremanak bideratzeak lehentasuna duela plazaratu du. Administrazio kontseilua zein Nafarroako gobernua mailan egotearen garrantzia azpimarratuz. Nafarroako gobernuak bere aldetik Suntsundegi egungo egoeratik aterako duen bazkide bat lortzeko prest agertu da. Mikel Irujo industria kontseilariak gainera azkenera arte lanean jarraituko dutela jakinarazi du. Ostalaritza, saltoki handiak, etxeko langileak, telemarketina, garbiketa, metalgintza, sektore askotan daude lanbide arteko gutxieneko soldata, hau da 1.154 euro 14 pagatan edo soilik pixka bat gehiago kobratzen duten langileak. LAB sindikatuaren arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gutxienez 210.000 langile daude soldatapekoen laurdenak 1.600 euro gordinetik berako soldatarekin, eta sindikatu horrek soldata muga hori ezarri nahi du Euskal Autonomia Erkidegoan bertako eragileen akordioaren bitartez. LAB sindikatuak agerraldia egin du astelehen goiz honetan 1.600 euro azpiko soldatak ez direla zilegi eta ez direla bizitza duin baten berme aldarrikatzeko. Berrogeta 13 urteko langile autonomo bat hilda gaur goizean Bilboko Abandoko tren geltokian. Kafe bar La Parada bertako kafetegiko kristalak garbitzen ari zenean hilda 3 metroko alturatik erorita. LAB sindikatuak jakinarazi duenez, azpikontrata batentzat zehar duen eta eraikin publikoa izan arren ez zituen betetzen erorikoak eragozteko oinarrizko prebentzio neurriak. Sindikatuaren arabera, aurten Euskal Herrian lanean hildako 53. langilea da, eta eroriko baten erruz hildako 10. Azken 10 urteetan 81 langile hil dira erorikoen erruz hildako guztien 12,5. Bere salaketen LABek nabarmendu du garbiketarekin sektorean bereziki lazgarria dela oinarrizko segurtasun neurrien gabezia. Eta Araban, Arabar Errioxako upategien elkartea justizia auzitegi nagusiak epaitutakoaren aurka agertu da. Epaitegi honek Arabako mahastia sormarka bidera ezina zela epaitu zuen pasaden astean. Abrak aldiz, erabakia irregularra dela deritzo. Euskal Autonomia Erkidegoko justizia auzitegi nagusiak atzera bota du Arabako Errioxako sormarka propioaren eraketa. Nahasmen handia eragingo liokela kontsumitzaileari argudiatu du auzitegi nagusiak. Eremu geografiko bera duten eta babestutako 2 sormarka dituzten 2 ardo eskainiko litzaiekelako. Arabako Errioxako upategien elkartea auzionen kontra agertu da. Epaiak elkartea babesik gabe utzi duela argudiatuz. Elkarteak salatu du erabakia behar bezala oinarrituta ez dauden bitxosten kontuan hartuta egin dela. Bat, Espainiako nekazaritza ministerioaren menpeko erakunde batek egindakoa eta bestea Errioxako unibertsitateko katedradun batek eta irakasle batek egindakoa. Biak Arabako mahastiak sormarkaren aurkakoak hain zuzen. Abra elkarteak 30 eguneko epea dauka Espainiako auzitegi gorenean helegitea aurkeztuko duen edo ez erabakitzeko. Hau izanik Arabako Errioxako sormarka propioa eratzeko azken aukera. Eusko Jaurlaritzak adierazi duenez, helegitea aurkezteko erabakia upategi elkartearekin batera hartuko du. Amaia Barredo elikadura landa garapen nekazaritza eta arrantza sailburua justizia auzitegi nagusiaren ebazpenarekin kritiko azaldu delarik.
Valentziara goaz izan ere izugarrizko jendetza elkartu baitzen larun batean Valentzian Generalitateak denboralean nola kudatu duen gaitzetsi eta Carlos Mazón presidentearen dimisioa eskatzeko 150.000 herritar bertaratu ziren guztira Espainiako gobernuak Valentzian duen ordezkaritzak emandako datuen arabera. Euskal Herrira bueltan kulturarloan jokoteknia bideojokoen jardunaldia larun batean ospatu da Bilbon, bertan izan da Maika Telebista. Gamer Hauntziak, Azkue Fundazioak eta Bizkaiko Foru Aldundiak jokotekniaren 7. edizioa antolatu dute Euskararen etxe honetan, hainbat hitzaldi egon dira, baita gamer gela ere. Jokotekniagaz apurret bilatzen dugune da Euskal Herriko orokorren bideojokuen industriz ezagutzera moti, batez euskeriagaz lotutez, hainbat aditu ekarritxe bertora. Aurten Euskal Herri begire jarri gara barrero, ez da lehenengo biderra, baina aukitu guzen lau izlarizek bertokoak izan dire. Balde batetik aztertu dugu lehen hizkuntzako eregazle bategaz kontsumo ohiturak eta halako gomendizoak bideojokuen inguruen, zenbat jolastu, nun jolastu eta bar. Gero itzultzaile bat eduki dugu, bera arduratu da hainbat eta hainbat bideojoku euskeratziez. Eta horren inguruen bere lana azaldu duzku beste izlari batek eta itzulpenak eitzeko be, aholkuren bat edo beste be emoteko aukeri eduki dugu. Gero bestalde diseinatzaile grafiko bat egon da, 3. itzaldireko. Eta arduratu da batez be, marketinge aurkeztiez, bideojokuen marketing kanpaina bat edo marketing baliabideek zelan sortu, zelan bideratu, eta horren inguruko aholku batzuk emondozkuz. Eta bukatzeko artista nagusi bet eduki dugut, bertako Euskal Herriko estudio bateko artista nagusi bet. Sortu da bezan bideojokuek, Keplerian taldeko bideojokuek aurkezten, eta batez be untxe momentuen eratzen da bizen bideojokuek zer nolakoa da aurkezten ibili da. Tekstura, harri hauek adibidez, gerturatzen zarenean, pixel blokez egindan daude, bale? Gamer gela da berez, Gamer Hauntzi alkartiek egiten daben ekitaldi bet, tailer bat. Nun saiatzen garen, berez, euskarazko bideojokuen erakustaldi bet. Gamer Hauntziak berez, bere webgunien euskarazko bideojokuen zerrendi deko, gaur egun 127 bideojoku edoz bertan. Eta egiten dugune da Gamer Geliaz, horrek ezagutzera amon, ez? Ezagutzeko da probetako aukeri izkantzen dugu, hainbat ordenagailu, kontsola eta jartzen dugu. Probetako, ez? Ikusteko ez dala euskarazko bideojoku mundu, ez dala bakarrik alako hezkuntza bideojoku eta mugatzen. Danatari jolasteko aukeri dikugule gaur egun, Mario Kart, Minecraft eta bertoko beste hainbat bideojoku dauze bai euskeraz eta bar, ezagunek edo txikiz hauek. Orduan, apurret danetarik jolastu lehikela, euskal hezkuntzan danetarik jolastu lehikela ezagutzera bideratutako ekintza bada. Berez da, euskararen etxean deitzen dugun lehenengo biderra da, oin urte pare bat baien gendun, Arrobia ikastolan egin nien jokoteknia, bertan gamergelatxu bete eitzeko aukeri ikusten duen, bertan deitzen dugun lehenengo aldize da, eta ia jente animetan da bertora otortzen da baina orokorrien nahiko txoko politxizetan da horretarako, ez? Zagutzeko, aipatu dutena,
gure hizkuntzan jolasteko aukeri badikogula. Bai game erantzan aldetik, bai bere inguruen dabizen beste sortzaile eta bideojokusaren aldetik, zerrenda hori hasten doala. Eta gaur egun bide bakarra dela topetako ze joku dauen euskeraz, bai doakoak, bai ordainpekoak, plataforma desberdinetakoak, orduan interesa badagoen horretarako, justo lehen jokotenean bai hurbildu askoz batzuk esaten, ez du jakin hau euskeraz dagoenik, da igual jolasteko aukeri dekotoin, hor topeko duzuek emerantzia.eus webgunien bertan hau dana. Azteko, jokotekniarako badeko guz pentsa eta beste ekintza batzuk ia bideratxeri dikogun, adibidez garatzaileen asokatxu bet edo oinale izetie berton ezagutxera motoko Euskal Herrizen indizen bideojokuek, horren horretarako babes hori jasotzen dugun da aurrera etxeko aukeri dikogun. Bilbotik Gasteizera, Umbralight Festival Vitoria-Gasteiz urtero Gasteizen hirian argi gutxieneko egunetan antolatzen den iluminazio jaialdia da, 4. edizioa otsailean izango da. 2025ko otsailaren 14tik 16ra Umbralight argi jaialdiak Gasteizko kaleak zein eraikinak argiztatuko ditu berriro. Maider Etxeberria Gasteizko alkateak Erdi Aroko Almendra eta Zabalgunea jaialdiaren agertoki nagusiak izango direla jakinarazi du. Naiz eta jarduera lobaina bezalako beste toki batzuetara eramateko ahalegina egingo duten. Pasaden urtean 100.000 pertsona batu zituen ekitaldiaren 4. edizioa izango da hau. Jaialdiaren harrera ona dela eta 2025tik aurrera urtero egingo den hiriburuko jaialdi gisa mantentzeko apustua egingo dela jakinarazi du udalak. Orain arte aurreko edizioak 2 urtetan behin egin izan baitira. Cristina González Enplegu Merkataritza eta Turismoko Foru Aldunak ostatu ostalaritza eta hiriko merkataritzan bisitarik gehiago eta jarduera ekonomiko handiagoa sortzen dituela aitortu du. Gasteizko turismoaren irabaziei onura egiten dion jaialdiaren garrantzia maigainean jarriz. Artea bakea da lelopean Carlos Torrijos jaialdiko zuzendariak argiak, ideiak eta emozioak transmititzen dituen horretan Gasteizeko kaleetara bizikidetzaren elkar ulertzearen eta bakearen mezua helarazi nahi duela aitortu du. 4 hamarkada beranduago 21 urte zituenean sortutako kantak entzuten ari da Juan Carlos Pérez. Adi dago gu berari begira, pantaila osoa bete du bere sormen eta memoriarekin. Eta gu ere hor gaude bidaia honetan murgilduta. Itoiz udako sesioak dokumentala estrenatu du Zinebi jaialdiak. Bertan izan da Xabi Alo. Zinebi ospatzen ari dira egunotan Bilbon, film laburren eta dokumentalen jaialdia da Zinebi, eta gaur Itoiz udako sesioak dokumentala aurkeztu dute, bertara etorri da Maika Telebista. Irakurtzea idaztea da, entzutea kantatzea da, ikustea antzestea, ditzea pentsatzea, egotea egitea da eta hartzea ematea da. Horrela dio 20 segundoko ikus-entzunezko labur batean aurtengo Durangoko azokaren espotak. Ikusi. Irakurtzea idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea antzestea. Egitea da. Hartzea, ematea da.
Aste honetan kirol arloan futbolari, pilotari eta atletismoari buruz mintzatuko da gure kolaboratzaile Joan Fernandez. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez gaur futbolarekin hasi behar dugu. Realak 1-0 irabazi zion Bartzelonari igande honetan Real Arenan jokatutako 13. jardunaldiko partiduan. Bekerrek lehen zatian sartutako golak 3 puntuak amaierar arte lortzeko balio izan zion. Txuri-urdinek sendo hasi zuten orgeiagoka eta lehen minuturako barnekaldi on batek zutxitzen jaurtiketarekin amaitu zuen. Hortik aurrera, Kataluniako taldeak lideretza hartu eta Reala bere arean sartu zuen. 15. minutura Barsak gola sartu zuen Lewandowskiren bitartez. Defentsaren akats batek baloia area barruan utzi eta boteka poloniarrak harrapatu zuen, baina Barrak baliorik gabe utzi zuen gola, aurrelaria jokoz kanpo zegoelako. Hala ere partida hasi eta ordu erdira Reala berriro piztu zen eta abagune bikoitza izan zuen. Lehenengo Braisek falta egin zuen eta gero Kubok jokaldi bikaina egin zuen ere. Bi kasuetan Peña funtsezkoa izan zen jaurtiketa gelditzeko. Gola aurkitu zuena Becker izan zen. Zutxitzek baloia orrastu eta gaizki kokatuta harrapatu zuen aurkariaren defentsa. Beckerrek bere taldea aurreratzeko aprobetxatu zuena, 1-0. Bigarren zatian Barsak presio handia egin zuen. Partidari buelta ematera behartuta eta txuri-urdinei korrika egitea egokitu zitzaien. Horregatik Elustondo, Barrenetxea, Oskarson eta Gomezekin freskotasuna sartu zuen Zelaira Imanolek. Aurkaria goian iraulita egoteak Realak arriskua sortzea ekarri zuen, baina eraginkortasunarik gabe azken metroetan. Azken minutuetan sufritzea egokitu zitzaion Realari, talde katalanaren erasoa etengabearen ondorioz, baina aleginak merezi izan zuen eta garaipena azkenean etxean gelditu zen. Atletikek berriz bana amaitu zuen Valladoliden, eta Gorka Guruzetaren gola luzapenean iritsi zela kontuan hartuta, pozik egon daiteke etxetik kanpo bereganatutako puntuarekin. Hala baina, partida etxigarria izan zen zurigorrientzat, neurketa kontragolpean izan zuten, baina ez ziren arrisku nahikoa sortzeko gai izan, eta porrota jasotzear egon ziren. Valladolidek berriz lan ona egin zuen defentsan, eta bere aukera ondo baliatzen asmatu zuen. Osasunak eta Alavesek porrota jaso zuten Real Madrid eta Villarrealaren aurka. Gorritxoek 4-0 galdu zuten Santiago Bernabeun, historia gabeko partidu batean. Eta gasteiztarrak asko protestatu zuten kontrako penaltia, baina Villarrealek eroso irabazi zuen 3-0. Pilotari buruz hitz egiten badugu, Unai Lasok 14-22 gainditu zuen Jokin Altuna 4-erdiko txapelketako bigarren finalaurrekoan. Ondorioz, Bizkarretako pilotaria izango da Peio Etxeberriaren aurka Bilbon, Bizkaia pilotalekoan azaroaren 24an jokatuko den finalean. Lasok ezustean harrapatu zuen egungo txapelduna. Partida hasi eta berehala, 4-4 aurreratu zen markagailuan. Altuna esen eroso egon Astelenako kantxan, urduri eta ezin izan zion eutsi Lasok ezarritateko erritmo biziari. Nafarra bikain aritu zen sakean, eta 8-6 ostean, zulo egiten hasi zen markagailuan. Alderik handiena 10 tantokoa izan zen, 10-20. Azken txampan, amezketarrak emaitza apur bat itxuratu zuen, 4 tanto jarraian eginda baikoko pilatareak partida amaitu horretik. Azkenean, esanez, 22 eta 14. Finalerako lehen txartela Peio Etxeberriak eskuratu zuen larun batean, Erik Jakari 6-22 irabazita. Zenostarrak 22 tanto jarraian egin zituen 6-0 galtzen hasi ostean. Etxeberriak bigarrenez jarraian jokatuko du finala. 2024ko 4-erdiko txapelketak Nafarren arteko finala izango du beraz. Eta azkenik, atletismoan, Errenteriako Shakib Lagarrek 3. aldiz irabazi du Behobia Donostia lasterketa. Bilabonako korrikalerea Iraitz Arrospideri bigarrena izan zen igande honetan. Emakumeen artean berriz, azkarrena Kataluniarra izan zen Mireia Warner, Bulebarrean Aragoiko Lorena Plano eta Iruñeko Maitane Melero gaindituz. 27.000 korrikalariak izan ziren beste behin ere, lasterketa herrikoiaren benetako protagonistak. Irtera, bidasoaren ertzean egin aurretik,
danaren biktimak gogoratzeko ekitaldi egin zuten Valentziako erkidegoan izandakoen omenez. Mila esker Jon Hernandez, duela 18 urte jaio zen gure telebista Amaika, 2006tik Iñaki Uri aritu izan da zuzendari lanetan eta orain zuzendaritza eraberritu dugu. Ainhoa Jauregi hernaniarrak hartu du Uriaren lekukoa. Etxe honen zuzendari berriarekin izan gara. Eta 2006an aurkeztu zuten Euskara Hutsean ekoizten den Amaika telebista, Iñaki Uriaren gidaritzapean Euskaldunok telebista euskaraz ikusteko aukera izateko asmoz. Orain, aro berri bat hasi du Amaikak, Iñaki Uriak erretiro hartu eta erreleboa hartu dio Ainhoa Jauregi hernaniarrak. Belaunaldi berrien txanda da. Etxe honetako zuzendari berriarekin elkartu gara. Ainhoa Jauregi naiz, hernaniarra, 43 urte ditut eta 2 seme-alaben ama. Kazetaritza ikasi nun eta lehenengo lana kazetaritza munduan edo, karreran nenbilela argian egon nintzen 7 hilabetez, gero lokalia Txingudin eta taberna desberdinetan lan egin eta gero eta arropa dendetan da, baineten lan egiteko aukera izan nun eta han egon nintzen 14 urte. 14 urtetan egin nun lana, dokumentazioan, erredakzioan, lokuzioak egiten, aurkezpentxo bate bere egiten ibili nintzen. Eta gero pandemia etorri zen. Eta pandemiakin publizitateak bera intzun eta saio batzuk bertan bera gelditu zian, zeon lana denentzako, eta batzuk kanpoa joan ginen. Eta hori izan zen 2020ko udaran, eta hortikan 3 asteta edo Iñaki Uriak deitu zian, eta Amaikan sartzen nintzen. Bagia esan ez da gehiegi pentsatzen, noa egunerokoan, eta ez da bateko zerbait izan ez dare. Prestaketa bat egon da eta hilabete batzutan zehar elkarrekin egon geha. Ordu, mentalizatuan egon, abuztu bukaeran itzultzen nintzanean hartzen nula, gutxi gora beran nahiko kokatuan egon, baina oso konstiente pila bat ikasi beharretela, gauz askotan, baina gogotxu eta ondo, momentuz, ondo. Ez, eta besori niretzako ezinbestekoa da, bai zuzendaritza taldekoa eta bai langileena. Zuzendaritza gaina iruditzen zait persona bakar batek ikuspegi oso batekin zuzentzea ezinezkoa dela. Osea, nik behintzat ezin dut, orduan. Daukagu Mai Motxales, teknika arduraduna izan da urte askotan zehar, ekoizpena eta gauz desberdinak eman ditu, eta orain dago zuzendaritzan berrikuntza eta digitalizazio arduradun bezala baita ere. Eta honintzak darama gehiago finantzen kudeaketa. Horta ninago kanpo harremanekin gehiago lotuta. Baina bai, taldea ezinbestekoa lanetzako. Bai, berrikuntza ez da bakarrik zuzendaritza aldaketan. Nik uste oso garrantzitsua izan dela baita ere antolaketa, barne antolaketa berria. Horre egon da prozesua, zuzendaritza aldaketarekin batera prozesu batean sartu ginen, aholkularitza baten laguntzaz. Eta orduan asmoa zen lana parte hartzaileago bat izatea eta eraginkorragoa. Alegia, indituguna da osatu talde desberdinak, ekoizpen talde desberdinak, gero badago produktu talde bat, edapenaz arduratzen dan beste bat, kudeaketa, izango litzakela zuzendaritza zabalago bat, jarraipenak eta egiteko erresagoa izateko, kontraste talde bat, kalitatean ere eragin bat izateko. Egia da, eguneko egunan oraindikan ez gabiltzala, baina nik uste ondo hasi gehala eta poliki lortuko duela emaitzetan ere hori islatzea. Bai, ezinbestean. Biziran nahi badegu, ezinbestean. Orduan gure apostua bada pixka bat, telebista bat gehala aztu gabe, eta belaunaldi ezberdinak ikusten gaituztelako, edo ez, euskal komunitatean belaunaldi ezberdinak gaude, eta telebista ikusten dutenak adin batetik aurrerakoak dira.
Beste guztiak, belaunaldi gazteak plataformetan daude edo eremu digitalean, sare sozialetan, webgunean, baina webgunea ere sartzeko interes handia izan behar du, etorri behar zaio. Orduan, bada asmoa pixka bat jauzi digital hori egitea eta indarrak bertan jartzea. Nahiko ondo, ze lantaldean jende gazte asko daukagu. Orduan horrek ere egungo realitatera hurbiltzen dizu. Horretaz gain, esan dizute, prozesu batean gaude, orduan baita ere nola urtea amaitu, gu gaude oso baldintzatua diru laguntzekin, orduan ditugu ekoizpen propio minimo batzuk ekoiztu beharra baintxo bertan telebistarako. Orduan lan karga handiak ez eukitzeko jendia, egia pixkat horrekatzen. Eremu digitala eta telebista. Gero nik uste eremu digitalera jauzia egiteko ez dugula arazorik eukiko, egin ditugu saiakera batzu gainera, erronkekin edo kale galdeketak, podcastak eta nahiko ondo funtzionatu dute. Aktualitatean igual pixka bat gehiago lantzea tokatzen zaigu, baina lortuko dugula uste. Azkenean da formatuan asmatzea, badaukagun margena saiakerak egiteko, nola lortzen dugun gaztegien gana iristea, baina nik uste hurbiltasunetik helarazte baitugu mezuak eta irudi erakargarriekin zer lortuko dugula. Baliabide ekonomikoak, iturri desberdinak, diru iturri desberdinak daude. Egia da izan dela nik uste gauza faktore ezberdinen bat egin dutela eta nik uste lehenengo puntua dela behar degula erakunde publikoen babesa. Benetan sinisten badute Euskal Hedabideak egon behar degula, bertako hedabideak zaindu behar dituzte eta ekonomikoki ere lagundu. Bestela badakite olako proiektuak ezin diala aurrera atera. Publizitatea, leheno publizitatean ere sarrera handiak egoten zian, baina orain ere hori leku guztietan berak adijoa. Eta Euskal komunitatean bueltaka gabiltza hedabide guztik, Euskal hedabide guztik, egoera ekonomikoa orain gizartea ez dago bere onenean, orduan, gauz desberdina daude. Oraintxe bertan, nik uste beste politika batzuk behar direla. Azkenean, baliabide ekonomikoekin oso lotuta dagoen zerbait da, baina egia da, alik eta etekin gehien ateratzeko modua izan daitekeela beste hedabideekin edo beste eragile batzuekin batera elkarlana sustatzea. Eta uste dut gainera epertainean horrela beharko dula. Jauzi digitala oso ondo dago, baina sartzen gaur ozeano handi batean, baita gaztelerazko eta ingelesezko edukiak eta plataformak eta gure kompetentzia bihurtzen dianak. Orduan nik uste euskalgintza barruan, hedabideak, elkarteak eta elkarlana bilatu behar dugula. Azkenean gaudenak, beti ongeanak, argia, berria eta gurean ondo dago egoera, baina gero badago telebista publikoa, bagian apostu gehiago egin beharko lukena euskarazko ikusentzunezkoengatik. Hor gabezi handi bat sumatzen dudala eta horrea badoaz baliabide publiko asko. Orduan, ikustetena da gabezi handia, baina handienek egin beharko luketena agian, esfortzu hori hor ikusiko, hor behar da gehiago, hor daudelako baliabideak. Beamondarrez oroitzen gara, Bergarako besarkadaz. Bai. Ez daukagu asmorik hori aldatzeko, euskaratik eta euskeraz, Eta eragile lortzen dugun denok batea benetan euskararen normalizazioan eragitea. Eta kontsumoa sustatzea, karo. Mugarritzat baino, mugarritzat ezakit, zuzendaritza aldaketa eta antolaketa berriarekin, gaude momentu batean nahi eta nahi ez, gizarteak eskatzen duen horretara egokitu behar gehala. Horrek ez du esan nahi aurretik egindako guztia mozten dugula, bidea jarraitzen dugu, lekuko hartzen dugu eta bidea jarraitzen dugu, baina gaur egun eskatzen dian komunikazio mota horietara edo egokitzen saiatzen. Baina balioak eta
mantentzeko helburuarekin da misioa ere, bai. Bai, hizkuntza gutxitu guztiek bezala. Eta gu ondoan dazkagu, gaztelera, frantsesa, inglesa, bai. Erronka handia da, baina aldi berean ere abantaila bat izan daiteke. Asmatzen badegu, ez dakizinan formula bentxe, baina asmatzen badegu jendearengana iristen, baita lan pila bat dago. Lan asko dago eta ikusten egia gainera horrez barima gaude zehatzerakada dauden hizkuntza politikan ere, ezta? Azken aldian, hartu dian erabakiak ikusita hor egon behar dugu. Orduan bai, erronka handia da, baina gogotsu gaude. Bai, lehenik eta behin, esan ditugu baliabide ekonomikoak eta bar, bai aipatu nahiko genuke fundazio bat sortu genula edo martxan jarri genula duela 3 urte eta komunitateko kide batzuk bertan ekarpenak egiten dituztela eta hori lagungarri zaigula oso. Orduan eskerrak bai eman nahi dizkiet eta guk hartzen dugun konpromisoa euskararekiko, kazetaritzarekiko, euskal komunitatearekiko berdina eskatzen dut bueltan baita ere. Ilusia handia, indarra eta ardura. 3 goien kombinazio bat. Iritsi gara amaierara, euskarazko berri gehiagorako badakizu desartu gure atari digitalean. Zea maiz taldeak, 33 emakumezko abeslarirekin eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin plazaratutako elektrizitatea kantaren bertsio berezi batekin agurtuko gara bihar arte eta ongi izan. Azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak hasten banau lurronek askatzen banau zerbait utzi beharko dut behintzat euritanten artean ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean eskatzen diet oiukatu zizar galduei nire negar malkoek naldezatela lurra nire arimarekin energia banaiz gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak azten banau lurronek askatzen banau zerbait utzi beharko dut pentsat euritanten artean bada ez bada banoa edaka ez bada Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?